Uste dut, gustatzen zailana gehiago, rollo, maketo bakoitzan egotea leku desberdin batera, Bilborroken beharrean. Es que pillo bat, Osa, gaur gauz rollo en la lavandería. Da como, dibe. Gainera, azken esan San Mamoren, aurrekoan en el Topagune, aurrekoan Elisa? Ez dakit Elisan edo nire etxean, no sé, guapo dago, en plan, como, sorpresa, izango da gorkoa. Bueno, eskut. Grabatzen ari zola, ja. Bai, dago. Grabatzen nahi da? Bai. Zapato más falsa. Ai! Ui, zerotxa. Epiko. Vale. Bueno, hase baino lehen ez dakit, bada espada, zeo zerrin uruan ez baduzuen nahi hitz egin. Rollo, tema censurable. Gogora grabatzen ari gala zer esaten duzu nahi. Terapia hori, nipa. Esto es una llorín, si da gracioso. O sea, Twitterren hortaz diskutiden. Cristo la gaña. Ya. Anik ikusi como un hilo de zuek... Bai, ez dut irakurri egia esan me da un poco pereza. Bai, ikusi dut gozartela como zuen artean erantzuten. Bai. Ez baduzu nahi hitz egin horren inguru. No, a tope. Es una es. Trauma badeko zu, hau da el momento. Pizkas bai, bueno, claro. Seguro que gongo dira ez dago zabatzok hitz egiteko. Horregatik. Bai, seguro bada. Toledo canción de curiosidad. Acabo de curiosidad. Zer. Zer inguru ateres, es que esto sería... TikTokeko ratxako maskota. Da gure semio. Ratx? Ratxa. Mítica ratxa. Es que ez deko TikTokik. Bai, zu juta esati altzen ez dakizen bat egun seguido. Zu, Snapchateko fotikoa. Zure artean. Bai. Ta maskota bat sortzea. Eta da como gure semio. Ta pikatu zait. Bai. Ez duzu lako Jartze kuernuak, asako nexegin, gero eta demora soak Bakizu hori broma dela ere, no? Ez da, ekitezet. Sonia, Mónica, impresionante. Sonia, Mónica... Soni Selena, Benidorm Festen egon ziren. Egia da. Bai, ikusi netuen. Baina, zu nola dakizu beste neskekin dagoela... Nahi bat hilatzen... Stalker, Un poco tóxica, Nahizu deitu berrean banaita, Mónica o Sonia. Idatziaz, obviamente. Vale, mítico de... Déjame ver a los hijos, Sonia. Baina, claro, berdun pikatu zen, Soniakin. Bai. Zu pasatzen zu mato enzido eta holan. Bai. Bueno, Zoritzarez bai. Orduan ondo. Zoritzarez bai. Hombre, gure semian amateu eratea. Eta azkan laurogeita. Baina, pentsatu ordaintzen dute pentsioa. Gero ja... Ez hori iranik ez duela, Kala bordaintz. Hori da, gero ja... Zortzu ikaragarria. Hori da, ja, nire semeakin edut, nik nahi dudana, porque nire semea da. Claro. Baina ezin desu eraman alko eratea ez azkainan emesortzi. Nirekin bada bai. Ez. Bai. Ez, ez. Bai. Nire amama nahi gabe, baten saiatu zen sartzen kasino batera ni txikia nintzela. Eta lortu zuen? No, porque... Txisagarri nintzen. Eta orduan, nire amamarekin pasan, de hecho zen lehendakari agirretik, en plan deustuko kale nagusitik. Ni amama txisagarri nahi, bueno, ba, venga, sartuko gara, ikusten dugu lehenengo tabernara, kafe bat eskatuko dut eta zu txis egitera zoaz. Eta sartu zen lehenengo taberna zen kasino bat. Eta ez daude tabernarik lehendakari egiten, osea, eski... Ez zuen ikusi jo que sembra... Eta, klaro, orduan, nire amama sartzen umeo txiki batek, bueno, txiki, sortzi behatzi urte, kasino batera, eta esaten dio kamarerak, disculpe señora, aquí el niño no puede entrar. ¿Por qué no va a poder entrar? ¿Dónde no va a poder entrar? ¿Discriminación? Eta camarera que es que es un casino. ¡Ay, El bingo, lo que hace el bingo. Locura. Hace un daño. Hace daño. En sí, alde huitzen, es que en esta desgracia es que lo de usted ser una mutilla mintzala. Bai. Historia hori guai, Vale, ez kontau. Eta horrela justi... Vale, igual aurkeztu dugu saioa. Bai. Vale. Ez dugu aurkeztu oraindik. Hola ikaizue, en plan OT. Ez. Depende eguna, baina normalan ez. En plan jakiteko... Jakiteko normalan ikasten ez esaten. Ongietorri honodreok, eta ez zaretenok, Makete Irratiko saio berri batera! Zer moralean gaur?
Gauz ja, Azkenean. sortxigarren demoraldia. Zoritxarrez ez. Zoritxarrez ez. Sortxigarren demoraldia. Zortxigarren denboraldia. No, Hau da, osea, fornitea baino asko. daramagu Los Serrano baino demoraldi gehiago. No, locura histórica, locura histórica. Locura histórica. Eta gaurkoan? Eta gaurkoan ez gauza bakarrik. Bi gonbidatu ditugulako gure lehenengo matrimonioa. Ez da regos txingo. Baina hemen dakagu, errepikatzen dula, makete erratian. Puki! Oraingoan bai, adinekoa izan da. Eta presentzialki. Zuzia denboraldean egon zinen gulgaz. Edo bigarren, yo que sé, bigarrenean igual. Edo lehenguan, Ez que ez daki lehenengoan edo bigarren denboraldean, Ez esan diskorretik, en plan, guztiz, oza, oraindik Uste dut- dauden en pañales. Puah, orain duetan, no, Ni berdin. Uste dut bigarren denboraldean izan zala. Seguro. Bai. Arabako printza. Bai. Arabako printzea, Bai, boa, bai. real. Que ya errega izango naiz, porque, no? Ya printzea ya. Hori da. Hori zure sucesoraren esku dago, no? Abdikatu beharko lu. Bueno, Eta, pasata sí, gozintxu bat eman zion, eta horrekin ja. Ba, Errege, ez dakite Arabako linajean hori doan, zure ustez no izango litzateke Arabako erregea. Edo erregina. Claro. Kainakai. No, erregia punki desnataba eta erregina kainakai. Ah, claro, sí. Bueno, tío. Muxu bat eman behar du baina artean. Hori da. Kainakai. Zer ibas a la makete erratira, Kainakai. punki desnataurekin. Hau da klip. Punki desnataurekin, zer ibas a la makete erratiko saio batera, eta musu bat eman barzarie, erregina zaretako. Listo. Nik Fierro clip. oficio la boda. Bueno. Buah, barra libre gongo bada a tope. Ojo. A tope. Hori zuen esku. Bai, nirean. Vale. Bai, eskutan. Bai. No, esan. Eta, punki desnataurekin batera, dago, gure kamisetetako irudia. Hori, vale. Kaixo. Pelikulakoa! Nada ditzen zan benetan pelikulas? Super salidos. No, baina ez Inglés. pertsonaia. Ah. Fogel. Fogel, hori da. Fogel. Nombre judío. Gua, esango nuen un poco barbarie. Zer. Esan. Ez hau zenun. No, es que Fogel ez dakit zergatik etorri zaitura fagot. A tope. Ondo hasi. Ai, Dakit da, como biak dira F. Bai. Fa. zoza. Bueno, McLovin, eskerrik asko badakigu oso okupatuta zaudela sinema munduan. Claro. Eskerrik asko, bari, huekito bat egitagatik zure agendan, eta nugu gazagotagatik. Eta zuei... ez dakit, gobidatze batik, Hori da. Eta mira, biak 100% reales. Maketo kamisetekin! Gu baina asko kerrealagoa. No, literal. Nirea garbitzen dira, hemen ikusten dala, eusoik ez oso ikusiko, baina ikusten da. Bueno, nik gara bat gainean, Nik ez. Eso da, eso, McLovin o bestia? Ni daka bestia. Ez que Josu da pizka. No, pues sin más. Ez da osarta, Ez tocaba. Ez da osarta. Urrengo batean McLovin. Fin. McLovin da más de guayeteo. Bai, hori da. Baina, zuek beti guaietean zauditzienez, Hori da. McLovin, beharrezko da. Ez que McLovin da, zu, jakingo zunez, zu izan da McLovin, oso guaieteo sale, esango sales da. Joder. Hombre. Bueno, ez dakit agian pizkate kokatzeko be gure ikusle maite hori. Norden McLovin. Nor de McLovin hori da. Bueno, giputxi naiz. Giputxa, beste Nongokoa? giputxa. Zarautz. San McLovin zarautzkoa da. Oida, Bai. zarautzekoa, zarauztarra. Zauztarra. Lander honorean deko gomen giputxi bat. Bai. Ja, stop. Giputxi No, ja, total. asteburu honetan grabatu dugu maketo Mangamoren. Ia ba. Bi giputxi izan genituen gonbiatu gisa. Es que ez nun da Holander. Gehiagi. Ja, Non da hori. Giputxiak ez daukitza batik amakezon. Bai, Frantzira junga. literal. Hori da. Sin Ernestra pescar. hori egin behar izan du. Ezin zuen aguantatu gehiago eta erroestratu da. Bai, es que locura. Barbaro. Gutxi bat gehiago kertzen badute maketora, me voy. Eta pentsa. Eta horrela esan zan. Eta etorkizuna esan zuen, eta ikusiko duzue azkenean egonko gara bizkaitar bat eta 3 giputxi!
Nos invaden los guiputxis. Giputxi batekin bukago Gazkenian, eta Gipuzkoan bizkitzen, fijo. Le pega. Ja, en verdad. Le pega. En verdad bai. Haiek dira tipo homofobenak, gero baiek gehiak dienean horrelakoak. Ba, horrelakoak. Un poco Giputxi reprimido, ¿no? Bai, Giputxi reprimido, bai. Gustatu peitzaio que renteria. Pero me echará la concha en bizitzea. Orereta esan, berda? Orereta? Orereta. Orereta. Ba, presan albuan gainean. Ez guztia joeteko, ba. Le pega del rollo. Gisa joa. Ai. Bueno, biok Twitterren jaio zineten, Bai. que yo sepa. Bai. Dekazue, yo que sé, nola da, etorkizunez iragan sekreturen bat. Twitterren biek. Bai. Biak. Elkarrekin edo individual? No, individualki Edo hasi elkarrekin. zineten, oza, biok Twitteroak zarete, Bai. eta bertan hasi zineten, ez dakit zu hasi bazinen lehenago edo parean. Bai, Bai. punki, pues, jaio zenez. Zu zara hor school. Ni jaio nintzen, Oza, zenbat urte dara matza zuia Twitterren? 2019 uste dut sortu nuen. Baina uste dut, zu baino zarragoa naizela Twitterren, Bueno, ya, Hombre, a ver, zuk nahi badaukazu, zu. Oia, egin badaukazu, zenbat urte dituzu? Hogei. Hogeita bi. Bueno, Hogeita bat bi direko pa hogeita beste. hiru, Josu, no? Ez Ni- da kaso hogei. 2018an. Bueno, Ni 2008. Eta bi. ni meretzin. Izan zen zuen lehenengo sare soziala? Ez. Ez. Que fekas. Izan zen gehien engantzatu ninduna, baina lehenengoa ez. Claro, zure zergatik izan zara hain famatu Twitterren de repente. Oso galera ona. O sea, izan zen un boom bat edo de repente norbaiten laguna edo tweet bat bidea izan zan aloko zerbait. Behin, oza, rollo, lehenengo pertsona esan zuena, este tipo es muy gracioso, igual izan zen Ane Lindane. Que duro, Vale. Zenbatzet. Baina, Hostia, nola sortu zen hori, en plan. Oso sarta zara hau esatea. Bai. Badakit. Zergatik anelindan egiatzi zizu, en plan, buah. Ez, behin zitau zidan tweet bat, eta esan zuen hori, este chico es muy gracioso, no sé por qué no le sigue tan poca gente. Eta Hortik Eta batean hasi zen jendea, full, amotroion. bai. Osea, izan daiteke anelindan izan zela pizkat zure irakaslea, no? Como es tu maestra. Zure matroia, incluso. Bueno, a ver, irakaslea, espero dut, es asko ez ikastea beragatik, baina, bueno, agian, hori, nola esaten da? Impulsoa Hori da. eman zizun, bai. Osea, pizkat, barkatu por el símil, baina da pizkat Wismitzuk egin zuen Orslokekin. Ez dakit. referencia. Me mola el concepto. Olla sucia, baina pitilín, pero zikinako ¿Por qué referencia América? itxela, tío, ¿Por qué qué América? barbaridad. Qué barbaridad. Ederri zainez, Mamolatu bai. Eta gero, bueno, eski ustez ja baneukan hor bastante jende. Osea, gu makete horretia sortu zenean, ja zure existentzia zegoen Twitter. Bai. Bueno, Eta zu zinen como punki desnatau. Zer en plan, ostras, que maneja. wow. Ez Ba, dakit. ni de hecho goratzen naiz, osea, baten joan ginela zure atxetik pidiendo sopitas. Izan zala Olaien Ziartaren kontzertu batera joan ginenean. Ostia, Jimmy? Ez Jimmy naiz hemen Antxokin, izan zala. Ni ez naiz egon antzokin. No, itxer el contexto, kontaste. Vale. Contesto. Joan ginen kontzertu batera, erosi genuen bere mertxana, guen plan super ilusionos, Olaia da la mejor, no sé qué. Eta gu, zergatik ez diogu makete horretila gonbidatzen. Eta gau horreta esango nuen, bialeko diogu gonbidapena. Eta irutu zitzaigun ideia hon egita publikoki gonbidapena. Orduan igo genuen komargazki bat, mertxanarekin rollo. Olaia, begira segiro ez dugun, mesedez etorri gure podcastera tal. Eta ez segun erantzun. Duro. Eta orduan... Olaia. Ez segun erantzun Olaiak. Eta orduan... Mehatxatxin. Orduan... Olaia. Bagenekien Olaia punki jarraitzen zuela, eta orduan egin genuen @punki, haz tu magia. Vale. Vale, Eta punki erantzun zuen. Egu gaita gara unos pringaus. Eta punki erantzun zuen, jo gerizkean. Tal cual. Eta gaina jarri zuen, Olaia, haz caso a estos que son majos. Nada cosa zer.
Eta Olaiak erantzun zuen, hortara, apunki bai guri ez. Claro. Erantzun zen, es que gainera, es que movida guztia hau izan zen, porque justo kontzertuan esan zuen jazz asko gustuko zuela, eta esan zuen, ia ber noiz behit gomidatzen badiaten toki batera jazzaren inguruan hitz egiten. Eta orduan gu esan guen, que buena idea, jarri genuen Twitteran. Nahi baduzu eta gure podcastan eta hitz egin dezakagu jazzaren inguruan. Eta erantzun zigun. Ez du ideerik bez. Eta erantzun zigun esan plan, ez jazzaren inguruan ez dakit asko hobeto nire trompeta, ez dakit, trompeta jotzen duena oso jasazalea dala, gonbidatu berari, orduan como que paso la bola. Bai. Paso la bola, dintuen en plan... Eta gero ez tiro fuera. Beste podcast bat daipatu. Bai, irratiak ordaintzen digu trena, Bai, hori da. podcast hori justo eramaten durako bere trompeta jola, ez dakit en plan trompetista. Trompetalari. Eta de hecho, geratu zen pendiente hitz egin genuen haiekin, baina uda heldu zen ez esan zen, gero urte hasieran si eso, eta hemen gauz. Urte hasieran, bai. No, bueno, sin más, Eta gero hemen McLovin, baita kala orain zure kontua, dao kandao. Atzo jarri non. Atzo jarri zen, eta ideako zu irekitzea kontua, ala horra hotxiko duzu momentuz. Fronterak salduko dituzu berriz ere? Bai. Orduan egin promozioa zure Twitter kontuaren promozioa eta azaldu pizkat zure errekorridoa, zure sare sozialen errekorridoa. Bueno, nire arroba da McLovin ATH, Athletic. McLovin Athletic, Gipuzkoako letizalea da, hori inork ez no espero, inork ez no espero. Zarautzuri. Bada, zujudiza zarautzea da Bilboko auzo bat. Bai, Zarautzuriko auzo bat. Ez que gainera galdetu nizun, en plan, pasadan astan ezagutu ginela, en plan, ez que ez dut ezagutzen lore hau, orain jendea daramala haien nicknamean, Twitterrako nicknamean, portzentai bat. Zer da hori? Nik uste nuen zela rollo Black Alien Project, en plan, 20% de mi proyecto. Pero la cosa es, eta galetu zerena da portzentai hori. Eta ez da futbolari bat jolastearen portzentaia, ez dakit. Estan lekuen posibilitateak urrezko baloi irabazteko. Inigo lekue deustukoa. Grande. Deustu Bilboko beste auzo bat. Exactamente. De hecho, Zarautze zara. Hori da. Tokero que es basun irabazi urrezko baloia, nadie lo gana. Bueno, es que lekue... Tío, referencia, pero ya, o sea, podrido da referencia. Etorri zaion lehenengoa... No, tal cual, baina Josu horrela da, o sea, bada egiten behin gehiagotan egotean Josuekin atletik buruz hitz egiten, Josuek ezagutzen duen jokalari bakarra da Tokero, eta igual... No, ezagutzen ditut... Aduri. No, hombre, bai, eta Zubizarreta. El portero. Tienes un morro. Eta Pichichi. A ver, ni en verdad, o sea, me hago un poco el loco, da quito un mínimo de fútbol. De hecho, aste honetan, no, pasadan astean, tokatu zitzaidan jolastea futbolera. Joder. Lanean, cosa que no me apeteció nada, baina behartu ninduten futbolera jolastera. Eta nien plantu, osea, ez dut jolastu txikitan futbolera eta egon barri zorain, 22 urterekin futbolera jolasten. Eta nien esaten, fuera de juego, corner, mano. Eta con ideiarik, pues. No. Zer da fuera de juego? Azaldu. Badakit, fuera de juego da, pilota, hartzen baduzu, defentsa baino aurrerago. Bai. Jugada hasi baino, Osea, rollo, pasatzen badizute pilota eta zorra hartzen baduzu azkenengo defentsa eta hartzen duzu pilota, hori da fuera de juego. ¿Ves? Mente galaxia. Nik txikitan hori ez nuen ulertzen. Ez nuen ulertzen zer zen fuera de juego eta de hecho, San Mamesa joan nintzen lehenengo aldira, bakarreko naiz birrita San Mamesan, eta joan nintzen lehenengo aldira, izan zen un partido de mierda, amaitu zutelako 0-0 eta nik ez nuen ulertzen, egin zutelako fuera de juego eta atletiko jokalari batek pasazion pilota porteroari. Eta ni super indiano, ¿pero qué haces? ¡Estás solo! ¡Vete, go! Estos son jugadores!
Bueno, sin más. Country baten bizi dira. Eta orduan, eta dira zure Twitterra. Eta zure Twitterren recorridoan deko zu tipo evento edo tweet edo lako interesgarria, hori da, mamia. Zure Twitterren mamia non da dago. Abenduak 13, Jimmy Askainakai. Baina abenduak 13 honetan edo memea da edo zeina. Honetan. Karo, honetan adibidez bai, eta pasan urtean baita. Eta lertuko da. Eta horrengoan. Zerantzun zin Kainakai, baina kontzertuak como tal estan ipa egongo. Zer erantzun? Baina etorriko da. Nasela guztia. Bai. Oso nada. Oso nada. Ez que justo erantzun zin tweet batea, ne jartzen ula, que bea dara nire fana. Eta... Ez que bada. Osa, seguro que Kainakai ikusi duela super salidos pelikula. Fijo. Ba jartzen. Hombre. Jarraitzen zaitu Kainakai? Ojalá ez. Nire uste gaxi hortzi dutela, 100%. Ez. Bueno, Si igual. txupito batik notzea konbidatuko zaitu. Ba, ez que nik ita honun, Kainakai, si no vas a kantatuar abenduak 13 Jimin, ba, behintzate pasas a charlar edo, eres mi fan. Eta jarri zin. Tía, no sé qué será de Abenduak 13, pero te prometo que si ese día salgo de fiestuki, voy a la Jimmy y te envío un chupito por tu cumple. Fiestuki. Fiestuki. Estuki. No, behartu. Zu ese infarre zure regina dala, Bueno. Kainakai, abenduak 13, Jimmy Jasser. Kainakai, abenduak 13, punki desnata hori da, ingo dugu maketo saio bat, abenduak 13 Kainakairen kontzertuan, eta zuen eskontzan, eskontzatango da, eta muso de Marco Saria. Se polita. Guau, izan da brutal. Pues se polita. Que pedazo de día. En verdad, Kainakai egin. Abenduak 13. Zer da? Larumata, perfecto. Zamalabian ere urtia dira, tardun. Ojo. Gomida eta zeleste. Vale. No, baina ya dekogu parana. Amairu no porretan dago. Millas. Así que... Etorri. Bebe. Claro. Deliada. Eta zue, bai. Kainakai. Bese. Etorri, Kainakai. En plan, pertsona ona. Egin dezakegu maketo keda bat Jimmy Jasser. Ba, eta egiten dugu, nesbait ez gero egin ja miento loko zerbait eta esan etorri inor. Durango bazukan fijo. Bai, ba. A ver, Arten junin berdeu. edo sintotika. Bai. Bueno. Ba, etorri, horrego gara. Bai. Egiten dugu beste elkarrizketa bat. Perfecto. Bai. Wow. Bai, oza, nik inune Twitterra atletiketaz hitzaiteko zen ere zirkulo cerkanoan atletikekoak ez daude. Por lo que Eta zure kuadrillan atletik sale asko dauz. Ez que bainik nire kuadrilla pues bizkaitarra da. Orduan bai. Vale. Esan desu un poco como con pena, ¿no? En plan... Bai, Es que nire inbidia kuadrilla- mateie. Inbidia mateie, nire Claro, gutxi ahí- naiz. Haiek atea aldira armairutik. Atletiko armairutik. Igual zarautzen, ze da zailagoa esatea zarautzen? Atletikoeko azalera, ala Madrileko azalera. Madrileko aseala. Jo, si bantxe bertan atletiken dago Juri, Zarauztarra, Padilla, nire ikastolakoa. Padilla? Ale. Iba, Zarautxuri gorri. Lakabe, txoper gibar da Zarauztarra. Zarautxuri gorri. Clemente Zarautzen biziar. Zarautxuri gorri. Tare, gero ja izan da maz Twitter de... Ez da gizien egitzakin azpertuta nago, eta maz Twitter personal. Que están más zure gotzet, ez da jendeak zera zeiteiten. Nondik atera zen McLovin momentu hori? McLovin zudit, oza, ziratik... McLovin dalako? Ez, aziratik ez. Aldo. Lehenengo nekan Suez, nire pribadan izena. Sabes... Ta... A ver, nik ikusi non super salidos aspaldi nire gustuakin. Esan, hostia, DNA memia na. Película de culto. Jo, que sí. Ta gero jara zinun bandera, McLovinena. Ta gero DNA-ak, que baina ez daka DNA. Bat opari union punkiri, bestia kiliki opari union Gasteizen. Wow. Ta bestia beren gerra idala atletikeko nire futbol jokalari favoritena. Es que te juro, es que suena coña. O sea, Atletico al guztiani, momentu ematen esaten baduzu, guztia performance bat izan da. Me lo creería. Ese tatuajea eta dena. Hostia. Lo que se toca al Atleti. Bai. En plan, bai. Zarautz txuri Un poco duro, Atleti, bai, me jode la vida, impresionante. ¿Dónde?
ikusi daiteke. Bai. Kopa irabazioan honekua. Nahe tatu hau. Que real. 1898. Nire klaseko emuak tatu hau ezin, baina indikan ez gabe hau. Tatuatzeko. Da emo fanboy. Lo más fanboy. izale ikusi duana izan da Abesarotzkoa izatea. no, diño, como... gimnasioan nengo osoko gimnasioan taekwondo egiten genuenan zegoen mutil bat gimnasioan zeukala bizkar osoan ez daki bazen bizkar osoan lehoi gigante bat, baina bizkar osoa atleti, fan, no seke, eta gero zeukan idatxita rollo irabazi zituen kopa guztiak. Joder. Ez que ni bizik nagoela karrikan ikusi dut hiru. Así que... Kao. Baina oso potente, en plan, loko. Laka. Bastante laka. Eta bueno, atletiz gain, zer gehiago dekozu zure... Twitterren. Edo zeren fana zara horretaz gain, edo bakarrik... ordenatu behar bazenuke tops fanatismos... Non dago atleti eta non dago makete erratia. Atletik dago hemen, eta makete erratia. Baina, ikozu beste movida en plan, naiz muy obsesionada de X. Harry, One Direction, generalian, menos Jan Peines. Hori da... Salto insano. Horren fana ez, Sara? Ez. Bueno, hilda dago, está jodido. Laizter urte bat, negarrasko inun. En un espero, me pilló de shock. Baina, pertsona txarra esan. Una pena hiltzala, por lo que ha sido niretzat, baina, stop. Es que ez dakit One Direction en movida, así que... Pues en sí te pega pillo bat. Es que te pega pillo bat. Ya, la verdad que sí. Baina pillo bat. Claro, es que nio... Gai hartan, One Direction... Según gai hartan, ni nintzen fan de Malu. Buah. Claro, eso no sabes de movida baten. Nego neiz en La Voz Kids. O sea, nego neiz en... Es nego neiz en la media. Ni nego metido en el mundo de La Voz Kids, en plan... Rosario Flores! David Bisbal! Ni mira makin nintzen danekan, nintzen ere ez pa La Voz ajuteko. Pero nian fan, baina fan... Ni gustu con un pillo bat. Bueno, es que ni de hecho hori, o sea... Ikusi nuen el nengo aldiz La Voz... La primera edición de La Voz Kids, irabazi zuera María Parrados. Claro, nik bakarrik ezagutzen nuen David Bisbal, porque zen en plan amítico, ezagutzen dut izena de Ave María, lo que sea, eta nik goratzen ez galdetu nire gurasoi. Baina, jende hauek, abesten dute, Rosario eta Malu abesten dute. Bai, biak abeslariak dira, eta ni urrengo egunen YouTubeen, hasi nintzen en plan, Malu. Música de Rosario Flores. Patxur. Eta gero Maluren abesteak entzuten hasi nintzen esan, wow, que pasada. Eta, bueno. Letra sakona. Horrezagatik ez zara directioner. Horregatik, oza... Ez zara izan directioner. Horain hau beste fase batean, baina, bueno, ya toca. Horain ez fanatiko. Fan de Nati Peluso. Egia da gazak fanatiko. Fanatiko. Oso ona. Izen oso ona. Hostia. Ondo pentsatuta. Baina fanatiko honez, baina a nivel bastante bestia. Punki, zure bizitza nola da? Txarto. Badoa. Komentatu dezakezu, claro, makete horretan ikusi dizutenek, claro, ikusi zaituzte, duela... 3 urte? Bi eta erdi, igual. Zer aldaketa egon da maketo horretatik ontara? Bizarra atera zait. Hori da. Eta ja? 3 urte. Bizitza berdina. Bueno, karneta ateratzen ere naiz. Nire. Manipulador de alimentos? Ez, karneta digo rollo giratzeko. Vale. Kotxeak eta, motorrak eta gauza hori. Estafatzen izaile. Dijoa... Bai, que flipas. Uztailetikan, praktikoan... Agostutik. Ez, ni lanian eonian zu junite zinean. Junite zinean, plan, bai, gaurko txekak, ez. Hasi zara... Praktikoa. Uztailetikan, klasetan, praktikoan ez dara prest. Daude, dirua eta atentzen modu bat. Zenbat klase dara mazu? Askotxo. En plan, 40. 50 eta... Bueno, a ver, berrogeita mar... Es que ez du balio, porque tipuak...
Claro, batzutan egiten ditut klase dobleak. Eta, claro, egun berean kontatzen ditu, agian bat eta bi. Eta, gero... Claro, klase dobleak dira bi klase. Ja, baina da egun bakarrean, orduan da klase bakarra. Osa, agian, daramazu 70 klase. Igual... Berek esan nahi duena da, dira gutxiago, no? Bai. Osa, nahiz eta 50 izan, igual izan dira 40 egunetan. Edo 50. Igual dira, jo que sé, 50 klase, edo... Bueno, si apuntas... 50 egun. Apuntatetak dauzkak, osea... Zenbatu daitezke, baina... Zu prest ikusten zara. Bai, oso prest. Baina irakasleak ez dakit zeba. Zu diatzen... Lehen bai. Puto viejo! No, baina bai. Ni prest ikusten bai. Eta guztuan ez da izan zeo, horretan egon zera. Ostia, gara bai. Etzena bat No, baina abuztuan DGT izten du. Ez, baina autoeskolak ez. Claro, autoeskolak egin txakezu praktika. Egia da, abuztuan autoeskolak egon zen nintzita. Bueno, normalan izten du TV, osa Egia da. Bai, uztailetik, hori, abuztuan descanso. No, porrek. Bai, eta gero segidat. Potent. Baina bai, bueno, oaintxe dirua ateratzen ari zai. Osea, ari didati, baina, bueno. Baina gero zu, ateako diozu dirua kotxa erabiltzagatik, jo sé por qué. Zer ateako balio du. Vale. Repartidor. Gero, claro, ideia dakat, zekintza bat erosteko. Zer? Zekintza bat. Citroen zekintza. Nire Eta egin duzu tipo de repartidor. Abro paréntesis. Zergatik hain dira hain famatuak C-amagostak? Tio, dira famatuak dira Hora pillo bat. Orain de repente, vale, nik ez Orain ez. Eskerrak adeto dizuz. No, biratu behar dut. Kriston kotxe bat. Nik ezagutu dut duela bi egun, porque atera da como en la resistencia que da oso viral. Bai, porque bai, ikusi dut que junta Joan zen mutil bat, en plan rollo de espectador, eta mutil horren personalizatea zen que me gusta las C15s. Ni bezala. Erosi nahi zuela C15 bat, eta Broncano que mandio dirua erosteko C15 bat. Eskatu zion Broncano dirua C15 bat erosteko. Gainera oso garesteak izango, no? Claro, si da mítica furgoneta. Hostia. Ego zuen. De una C15. Jendeak ekingo du zer Ez nik quiero saber. Correo seco sea. Es ya, bueno, supongo, Chihiro. Mola. Top. Supongo que vango diatela furgón bat. Coche de empresa. Claro. Correos bat. Oia, qué guapo. Gainera. Coche amarillo. Claro, llamas a la kaletik eta ikusi jendea egiten behar artean. Ba, erazu. Hoy se ve tan dentro de ¿Cómo está Gasteiz? Qué guapo. Oleadas de violencia en Gasteiz. Claro. Siempre paso yo por ahí, igual, zergatik izango da. Claro. Nik dekot ez dakit azkenean prestatu zenuen... Ez, bale. Klasa prestatuko nun, eta akoratu naz grabatzen astean. Zer? Ez dugu esango. Nik kuriositatea dekot... Baina egin dezakego improvisao. Ez que egon gio justo Martin Tapio komentatzen, eta uste dugu zarela la fan más loca de Makete Irratia. 100%. Tipo, Makete Irratia ezagutzen, kanpotik ezagutzen duen pertsona, oza, gehien ezagutzen duen pertsona, ¿sabes? Edo bakarra. 100%. Edo bakarra, bai. Bai, posible. No, empieza bat egon bar da. Ja, nik uste Spiderman. Bueno, claro, baina Spiderman azkenean Maketer da. Claro. Eta Spiderman egon da laskotan begune. Zer ninun quiz, no? Bai. Que nik egin ikusete maketo azkenean honena izan da. Nahi genuen egin galdetegi bat rollo en plan, zenbat dakizu Makete Irratia? Claro, zer datu oso konkretu eman ditzazkezun plan, tipo, momentu honetan komentatu zenuten ezak zer, edo... Gunpanen maketon, Josuk esplikatzeo juntzala bere lagun bat bisitatzea Europako ez dakiz herrialdeta, pero Santanderreko zean, Santanderreko
aireportuan nahastu zan busez. Eta Zintzen gogoratzen, pero ni de coña. Bilbo bueltatzeko unira, eta direkto hartu beren, kontzan, herri guztietatik pasatzen zen batea, eta eskauzioela toki saldatzeko zen numen autazi joazten. Eta hori, más... Hostia, pero eso, hola. Izan zen potente, en plan, autobuses okartu nintzen, eta afortunadamente autobus hori ben Bilbora hasi joan. Sartu nintzen beste autobus batera, eta tuve la suerte de Bilbora hasi joan, la bestera igual estaba en Cáceres. Ya te digo. Gero, punkin, maketon, punkin, diskorretikan pirautea. Un zillero egite zaio. Bai! Gatzen nazen genula el Nightcore. Uste zenutela pikau nintzela eta... Pero eso no te... Eta punkin, maketon minuto amabi Jalander Giputxi egin sartu nahi da. Que de hecho nire amakin... Bai, punto amabi. Oso berando. Ja, oso berando, lantan esateko. Nire amakin ikusen honik maketori. Justo Azar egintzen. No, es que el concierto de zure amarekin ikusten maketo bat nintzen zait fantasia. Es que oso esperota egin, en plan, bira en punkia bertzen hemen. Zure amak punki ezagutzen du. Bai. Vale, da un pretexto. Bai, ezagutu arte. Bueno, etorri zanean... Es que gainera, barkatu, baina, zure amarentzat esen como super arrora, porque garai hartan Martín Betuberra zen. Orduan, de repente, zure amarentzat una muñequita. Hori da punki. Hitz egiten, gero, pues yo que sé, idurrando, galderak egiten, eta gero punki obertan. Ese, claro, eso es nire ama K-poperra da. Hostia! Nire ama K-poperra bueno. Orduan, Bitubertari esplikaria en plan, txinoak hau idu ama. Plan, concierto Bitubertari da. Orduan nire ama ietze jo sobruti gatzen hori. Baina, K-popper... Army. Antiguo edo... Army. BTS. Que igual zen rollo de l'época Gangnam Style. Wow. O sea... Ya vale. Yo eso. Que fue música duela escónica. Aitite. Pirulak. Te lo juro, ¿sabes? Aitite Pirulak, Como que... Tu gañera... Qué épocas. Gaur zenis gainera Gangnam Style famatu abiatu zenean, justo urte berean atera zera el clásico tema de... Pen Pineapple. No era zen el de la charanga esta. El de... Te voy a esperar... Adiós, no era zen... Belinda eta bestea... Juan Magán, que Juan Magán ahora anda un poco cucu. Vale. Para tener la cosa de rollo, míticas cosas fascistas de... Se me cae. Este puto país de mierda, bueno, se me quedó Juan Magán. En Daniel Gorachelis nintzela como super fan de Te voy a esperar, nintzela como oso fans de Talia Jones. Eta ni oso zerretutan egoen Gangnam Style besterekin. Nik entzuten nuen Los 40! Eta gai hartan... Aitite. No, Aitite. Zenbat urte gainituen, bederatzi 10 urte. Eta zegoen top B Gangnam Style eta top bat Te voy a esperar. En los 40 principales a ti, real hasta la muerte, Te voy a esperar top 1 izan bar delako. Eta gero, aldatu zen, eta irabazi zen, eta nik nego supera zerra. Hori beti gertatzen da. Eta nik haina zerren egoen, asko tardatu nuela dantza egitera, en plan, como que me avergonzaba, ez dut dantzatu. Boikot Gangnam Style, Talia Jones irabazlea. Es que gara joetan egitea dantza hori zen como... Claro, es el Butterfly Challenge, el Pokémon Go. El Italian Brain Rot. Zein da zuen favorito? Bueno, baraka zuen. Bai. Da Fantino, koko... Ni gustatzen zait baita Bombardiloko Kuadrilo. Ni zaitzen ari naiz boikot egiten. Niria da Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino. Poka, bro, es que dirudilla pasau... Karimotxealo. Dirudilla modaz pasauta dagoela, baina kamiseta, ume txikiak ikusiz gero dituzte kamiseta. De hecho, Aldezarran, Bilboko Aldezarran dauten da bat, saltzen dituztela kromoa daude. Italian Brain Roteko kamiseta. Kromoak beda hauz, kolekzio hori da. Bueno, eta bestiak. Bestiak. Kontzertuak. Bai, de hecho dago Royan Cherkiak beho. Ez que ez dut. No, loko. Eta nola ezagutu zenuen maketu erratia?
Nik, ese punkitan ez da izeba, ez, Death Note engatik anasinan hitz egiten maz por DM Twitter. Eta esan nion, badizu nik ez dakizu aurpegia. Karo, zuen pura nauki, nik Twitterren aurpegia kat. Orduan nik uste nik, Orduan nik izan, bueno, punkik nire aurpegia daki, nik beria ez. Eta orduan esan zin, bale, ikusi nire podcasta, orduan sartu nintzen, eta nik ikusi nun mutil bat, kasko batzukin, katuen belarriak zinuzen. Eta esan, boa, mesedez hau punk izatea. Ze txaskera nuretzat. Eurak, jode. No, Leander, dago haitxertan. Leander haitxertan, dago horretxatik. Ez que, pedazo kasko. De hecho, esan nion, claro, Instagrametik eskatu nion kamiseta. Esan nion, por cierto, esan Leanderrei kriston kasko guai askala. Esan nion. Nik uste dut esan didala. Bai, noiz baiten esan zian. Nor da Zoe, no sé qué, eskartu du kamiseta bat jo. Pues, erkitu nun Zoe Gasteizen, no sé qué, eta esan zidan, esateko, que muy chulos los cascos de... Pero nik, maketo ez dautu, eta bi astea edo, Twittereko beste batek behar izin, zuen anuntzioa kamisetana McLovinen argazkiakin. Ostia. Ez que da... Ja, izan da filina onda. Eta orduan esan nion, berarpeia, plan Facebook egin nahi nula. Eta punkin arpeia. Baina asko oso lauta dago, Hortik oso lauta dago. Bai. Baina, duela zenbatetik hasi, osea... A ber, ni goratzen naiz, segiu 2023. Ni 2023 jasotzen izan. Bai, fijo. Bai, porque eskontzan mierda raro hori, bai. Es que... Osa espertuta bizi naiz, no sé. Azaldu nengo, no? Vale. Ez behazu nahi ez? Azaldu zuen. Bien artean. Ez. Bien artean batzen hil bat, hitz bat. Ez, kasi, baina ez. Ze? Ia eskuntzen gara, baina ez. Ni rosakak egin doleko. Ja, la blanca gorrizaka. Abuztuak kamar izan bertzun. Bai, claro, la blanca justo. Beste goza. Fijo da katela. Ojalá, fijo da katela kaptura. A ver, nik ikusten honen tuit batzuk, eta ikusten bere perfil eta zonen, buah, que gracioso, borrotxo da. Claro. Nei honek daik eban berdi. Eta ez dakit, hasi zan omf bezala zeinan. Eta gero, ekaitz zuza, eta... Que tiempo, tío. Honena, nik faltan botatzeak. Nik ez. Ez da gizu ez zerbizunaz. Ez, Twitterreko gauzik honena. Twitter pizten basura da. Ez da bezer. Bueno. Es que ya ez dago barak ez da ditu. Vale, a ver, agian euskal Twitter munduan... No, para oso, joder. No, egia da, agian aktivitate gutxiago dagoela, Bina badago beti hor. Duela... Ni bana. Ja ez da gorbina. Ez da gorbina. Ja ez da gorbina. Baina pare bat, oza, nire ustez, podéis discrepar, baina nire ustez el pic de Twitter euskaldun... Ojo, momento de tite, No, ez da egiz esango duen, ez eitirteten, Tu, gure lehenko gonbidatua, nola zuen izena? Patxiku Kalamua zegoen Twitterren. Patxiku Kalamua zegoen Twitterren, eta karo, Patxiku Kalamuarekin batera, euskal memegintza guztia zegoela be, Twitterren sartuta, orain ja, praktikamente desagertu da, zaren zeuden tweet oso barregarri asko. Adibes, nola ostiral bariku, nola da, ostiral arrain parregarria. Hori da otegiena, Baina ja gutxiago egiten du. Bai, agian. Baina, no sé, dago como nire ustez mugimendu gutxiago, hori zen... De hecho, aipatu duzu Urbinaga, eta Urbinaga bain bakarrik, bueno, gehienetan soilik hitz egiten du arrain parregarri barikoa igotzeko. Da, egin Urbanin ikusi duan azken alten egia da soiza horretarako, edo bakarrizketa baten. Bai, Twitterekin bakarrizketa bat izanen. Eta hori tordun, ezagutu zineten... Eskontxaren, bai. Ez que, adaptatzen gara gure hilotik, vamos. Ez que, ez da gino izan zan. Ez da gino izan zan. Ni ez da. Ni bakit... Ja, hitz egiten hasi ginen, creo. Ta te salió.
edita inun lehengusina txikia itxoiten honean ikastona. Ateatzeko, eske perfectamente horatzet, ego inula. Eso en plan, derrigo, nine hon pik kolaje, editatzen. Adingabe bat igotzen zarez esanetan. Ez. Beraz, Nik magloginen aurpegia, pero punkin perfieko porrotxeko aurpegia. Edita honitun, pareja baten eskontzako argazian punki soinekoakin. Ondo, bai, eta Jimmy Jasen. Ojo. Eta zan, abuztuak amar, eske ukin berete, eske ukin berete. Eta zantzun honek, derrigorra da jutia. Impresionante. Derrigorra da jutia, es jodido, Claro, si deskontzara. Claro, hori da. Derrigorra da, ez da, Porque corazones, Hostia, me suena. Horregatik hasi nintzen nien pentsatzen viejo berde Ja. Hori dela ya horrengo. Baina, claro, ese nuen literalmente bere profileko argazki ikusten. Baina, momentu horretan... Azala ia, esen en plan ekaitzu zuzaeta. Esan daiteke, también te digo esan daiteke, egia da. Ez, nik nire eyelinerak igo inditut. Bideoa dira. Ez nesu esan pasada ia. Niri Twitterren jarraitzen didaten esango nuke, neska gehienak. Mutilak dira. Nire Twitter pertsonalean, nik beti blokeatzen ditut, azten dira jarraitzen mitika Elena. Ja. Sartzen zara, dirudi en plan, pues bueno, que baja Elena, ¿no? Eta de repente azten zara ikuste da todo fotos, eta bueno, pues tal. Eta gero, jisten zara gehiago, eta mi OnlyFans. Eta bueno, ba Elena arduan. Eta bueno, gero, ustaian, eukinun lanian egun oso txarra. Eta nion egin esplikatzen de, buah, eski hau gertatu zait. Eta, klo, ni idazten mobian oso txarra naiz. Oso, akatzeko grafikoak, locura. Osa, bueno, hau dialiko jot, jazta. Egun hortan entera esan eskaga nintzala, benetan, eta ez gizon bat nahizitula bere oinen argazkiak horregatik azitza Death Note ikusten. Nik dire batera nahi nion. Hori pentsatzen nuleko. Claro. Baina, benetan pentsatu zara, lo de Zoe izena zan inventaguan, aurpegia zan, inteligentia artística. Es que Zoe izena, es que zein dintzen. A ver, zein dintzen. Bai, hombre, atletikako bat dintzen begirai. Ba, oikoa dela. Oikoa! Eta nahi... Zoe baino gehiago, Zure izenan hona da, kanaizakoa dela. Izenan, original honek zanion, notatzea zeba izena zuen jerai. Porque una hora menos en Canarias. Porque batzutan le cuesta. Deep reference. Tari. Eta gero jasatu ginen, da, abuztuak, behatzi. La Blancan, jofe ikusten. Eta ya surge el amor. Exactamente. Como quien dice. Gaur arte. Pero hori da gu baita ezagutu ginen egun beran. Bai. Es que, claro, no esto no... Claro, imagina... Es, zu... Bai. Claro, imaginekin Claro, bai, no, zurekin ez guina, baina bloginekin bai. No, bai, imagina, ni uste nola, hauek, ezagutzen zirela, bizitza osotik, Jaki zira. Momentu horretan, ni esaten, no, yo que sé, la amiga del punk y toda la vida. Ez. Nire pitatzen no. Zikitako lagun bine. Eta eskerrak. Eta eskerrak. Ataques constantes, hemen, Bai. Bari, nik benetan pentsatzen nun basiki lan eskan nintzala. Es que... Nik nola jenkin dut. Viejo verde. Viejo verde. Eta behaino gaztio naiz. Maldito viejo verde. Zenbat, urte bat gazteago. Ez, abenduan iteitutu gehi. Abenduan. Segunen. Amalau. Es que yo eso que esan dugu, eta bi urte dauzkat, baina abendukoa da. Orduan, Tardio. Baina, bueno. Polita da abenduan urteak. Bai, zarrozean ian ja errenta gehiago. Txio akaso. Nik beti esatu danean, bai, abendukoa naiz tal, que putada. Hori putada da. Ez da, Es que urte bete eitzaten behar duzu zure urte betzerako. Urte bete itxen behar duzu, urtarrian betez gero, urte bat behitzen behar duzu. Bai. En plan, nik ite dutenean hogei zu, 3 hilabete da jagoita bat. Eta nahi indikan urte oso bat ezait hogeiekin. Ja, bera dugu como una urte bat más de vida. Baietz. urte bat más de vida. Txantza zera, jo. Oita hua, plan, no, txatxo zan.
Vale. Ikusi duzu Xabier Alkiza ekin dakagun maketo saioa? Da gizu Xabier Alkiza dela One Pieceko Luffy... Eskor izan zen, como... Ikusi duzu el maketo irrati de Pacte de Rata? Buah, sí, una. Hori faltu zezik guztan. Vale, gero, busan gueltan, hortutxo da. Hori da, denboraldi baten lehenengo maketoa, uste dut portaren denboraldia. Izan zela... Gorka Garraiotan naia Bizkaia... Baina lehen. Gertu, ez da... Lehenago fijo, izan zen, uste dut bosgarren demoralderen lehenengo kapituloa. Zein da naia Bizkaia, eski asko zetezu maketotan, eta ez da gati de kanzita. Naia Bizkaia lehen behintzat. Giputxi da, no? Bai. Ella da, zure... De hecho, dauka como un poco de... Zalakoa. Bilbon bizi da, Bizkaia du izentzat, baina Giputxea da. Sentitu. Ez dakin non guko esan. Guk ezagutu genuen Antxokiko DJa zalako. Orain ja uste dut utzi duela, ja orain ez da Antxokiko DJa. Eta gero Garraioren oso lagun mina da. Eta Garraiorekin... Eta Twitterren asko goten da. Twitterren egia da asko egiten du, orain irrati bat du, de hecho, dela... Norbait Hildemen. Norbait Hildemen, bai. Deko Joan eta Biok egin kamiseta. Badaki, koño, bai. Eta gero da muy artista bera. Osa, egiten ditu adibidez, Katu edo Garraioren portadak. Talde askoren portadak eta diseinatzera da, osa, bertan egiten du. Eta kamisetak egiten ditu. Eta izan zen hori gure lehenetariko gonbidatu bat. Es que, unke maketo honezetezue, por fin, ez da hori putxi da tanen. Tu arreila derrek ezetezun fijo. Baina bai, seguro. Claro, bai, Xabier Alkiza baita, nonkoa da. No, igual bizkaita da, no sé. Izan ditu gain bat iputxi, Kola broma. Kontua inbidia da. Bai, landeren inbidia, Zuk bakazu. Antes muerta que patatero, Giputxi. Bueno, antes muerto que Giputxi. Antes... Claro, es que holan jarrita... Zu jutezea busian, zeraltzetik Gazteizea. Vale, zu pasatzezu dena berdia, tunera, bukatza tunera dena grisa. Orilla, dagoa... Da Green Capital. Claro, Green Capital ez da gehiz, eta notatzea araban zaudela. Esan behar dut ni orain asko nabilela Gazteiztik. Eta batez ere nau beti rollo, ez noa zentrora. Ni beti noa bus geltokira, hori da como nire, orduan. Bus geltokira joateko beti pasatzen iz como industria sonaldetik, digamos. Eta claro, nik ezagutzen dut zuenik industria sonalde hori. Claro, parte itxusi, no? Claro, ez dut ezagutzen barneko Gazteiz zatian. Gaztetxia top. Bai. Komunak ez? Juan Barzari. Claro, Gaztetxea ez da gara... Hori da. Euria egiten duenean, bai, jartzen dute tolda. Bueno. Baina... Top. Ez dago teiaturik. Ja, bueno, ni, en verdad, inoiz bez, jaunaz askotan Gasteizera, Gasteizko jaietara eta guzti, baina ez dut Gasteizera sartu. Duela gutxi gonzara, no? Bai, no, Gasteizen jaietan, Gaztetzen ez nazago inoiz bez. No, baina Gasteizen. Bai, gutxi. Bai, pasaren aste buruan. Ez que guztet garazik ikusi zintura. Esan ziren. Eroski baten. Eroski baten? Judimendik. Izan daiteke? Judimendik. Bai, seguro. Judimendik, bai. Bai. Pitxao, estás pitxao. Judi. Vale. Zer esan barra genuen orain? Genuela gauza... Izu la orkespena. Ya, neukan como me falta algo. Presentazioa, Ezi beten hain unkurrau, baina kiston proiekta mantenero. Osa, holan be pizkata saltzeko jendeari, pasan astean... Ez, nola bi. Duela bi aste elkar ezagutu ginen. Kamisetak hartzeko. Hori da, orduan izan zen, naupa, no seke, tal. Eta de repente, en plan, ezagutu astean, gauza bat erakutsi bar dizuegu eta no seke. Eta zen, PowerPoint aurkezpen bat, ezateko en plan, motivos maketo irratira gonbidatu gisa joateko. Hori da. Eta ya hemen egon da. Claro, ya, lortu da, orduan. Zuek ikusleak esan. Baloratu. Nola esaten dira? Iruzkinetan komentau. Zoztu duzue, motiboak ondo dauzela, ondo egin dugula, ez du egin ondo,
Komentatu! Esan behar ba... Nahikoa da, edo... Esan behar dugu... Hori da. Esan behar dugu Maketo errotak listoi nahiko basua duen. Ala. No, niño. Ala. Osa, izan McLovin ez dala... No, dinot. Osa, encantado de la vida. Osa, ni asko posten naiz pertsona bat nigan urbiltzen edo gutako bati urbiltzen eta esatea Maketo errotea jo nahi dut. O sea, me hace ilusión, da como, joder. La verdad, punki baita izan zen horrela. Me hace más ilusión niri, ziurazki, berari baino. Seguro. Ke bai, ni nahi. Vale, hau jarriko dut ez dakit non, hemen goitik. Orkestu zuno en plan rollo ikastolako orkestena. Baina, jartzen Maketo irratia, Isha, McLovin, parentesiak ertean Zoe. Ez que eskatu, gero garriko du postprodukzioan, hori, hobe guk ikustea. Osa, gu laurok ikustea, haiek ikustea baino, eduko dut ikusteko, Ginekan, edit bat McLovin Bilafita Roxekin. Ez dakit nuna gate. Galdu da. Ta hori da, emotikono habla. Approves. Ta... daun urrengo diapositiba da, zebain berko zenuten Maketo Lovins bat, galdera ikurra. Ze galdera ona! Jarritu puntu batzuk denea bost, eta lehenengoa da ba... Maketo fana naiz, bastante Maketo ikusi dut, jeje. Eta ez da bat ezer egoi egiteko. Parentesi artean. Eta ba, Maketo politaterako zan, zen ikusten mugimendu batzuk ditutela Twitterretik, teoria zorraruak, eta bar. Gero nahi behituzu, las explikazte. Giputxi nahi zenez, horrekin giputxiak sentimenduak ditugula, promoidu aldeet, Euskal Herrian zehar Twitterren bastante giputxifobia handia dago. Munduan. Ni naiz aurrena, naizela oso harro giputxizatatikan zeba, Twitterren dago lehen asko giputxia orduan zu gaixi sentitzeza zurekin, giputxizatatikan, eta hori gaixi dago. Eta Maketo erratean zoritxarrez horren parte izan gara. Bai, sagera hau izango ara barra, jutea super euskaldun eta ez dakit musea jolasten. Hori badakit. Ja, klaro. Nire ez dakit, Gero Bizkaian, euskera ez da inbestera biltzen azkenean, Gipuzkoa klabe da. Perdona, gauz hemen Maketo irrate euskara, Bizkaiko euskara sustatzen. Claro, hori da Maketo. Horregatik Maketo irrate. Claro. Eta gero, hurrengo puntua da, supermarketin hona izango zen Maketontzat. Ze, akada Maketo Loviz kamiseta, eta ni McLovina izenez. Bada, en plan, marketing. Claro, gure irurdia. Eta hori, gero, kamiseta erosiet, eta hori, 15 euro. Nik uste nun timau ingo seguela. ¿Zer? Timau. Etxean egizten? No, es que de hecho, es que es indudalako jarraitzen, baina esan zigun tuiteatu zuela. Egun balen. Tuiteatu zuela bere Twitterra, claro, es que egon ginen es como hilabete bat. A ver, esan berra dut, abisatu genu... Bai, Iraian Guride Martinek esan zigun. Gonbidatu guztiak abisatu genituen esan ez, oye, Irai, abuztuan lantegia itxita gongo da, beraz Iraia arte ez dira hasiko egiten kamisetak. Baina, se ve que Iraian tuiteatu zuen rollo Maketo erratikoak timatu digute, ez dira kamisetak heltzen. Baina, claro, ez zuen ez, arro Maketo errate jarri, ez nuen irakurri. Claro, imagina, hori irakurtzen zula zeldotxa. Hori gara Jota gizuna bezala. Nola zan, Jota zan. Ta Isha. El hombre Jota. Guazenekua edo bestea. Bestea. Hori da. Orduan, Isha, lengua nigozen berek narrazioa. Ez dut inoiz Maketo irratea bilatu Twitterren. Bueno, gero egiten duzu. Vale. Zoi jarraitu hitz egiten. Vale, zertaz. Hori da orkestra? Da oso, baina zein dira teoria raro horiek. Ni hori bai, sortu dira da... Eski astu zait. Astu zait. Uste dut hori de punkik pentsatuzula gizon banitzala, bere oinan... Eta bazara? Ez, neska gaituzun. Una pena. Gero, Beñatek ustezun nekaitz zuzaitan initzala. Nor da Beñat? Gothic Zenit. Horena. Laguntzo bat. Bai. Eta horre jode behintzen, Ez que kaitz zuzaita joan delortzen egon ez da gizeba.
Bai, tuit asko dedikatzen zizkien. Ja, ni izan nion hiltzeko. No, hiko nuela. Bueno, baina esan dakoa maketi ratera etorri zen, engaitzu zuen. Aia da. Egia, klip hori. Etorri zan, esan zuen beats. Algo batuta zegoen, media vuelta. Bai. Eta joan zan. Ez que, claro, dago oso okupatu dago hor tuiteatzen eta, bueno, bere beste funtzionario lanarekin. Ni holan eskakizun bezala, benetan dinotzut, no es ironía, me apetece maqueto peluquería, No es unión. benetan Es oso guapo, esa. Entonces vamos a hacer brometan. Hori Bilborroken, torrela osten diegu lurra hilezten. Osa, zuk esan ze material behar duzun, Ni dakat. niño tinta kadalakoa. Ah, vale. Bueno, tinta. Bueno, hori da, depende. Es que peluquera naiz, gente. En plan, zure eskura, en plan, me apetece. Me apetece... Zure zui, tia. Ez dakit. Maketon lo guapita. Zein da zure espezialitatea? Kolorio. Bai, koloria, bota, bai. Me echas californianas. Le pones algo. Etortzea de modelo eta orduan etexiz. Hori da. Vale. Baina eso eko zuilea, tintatzeko tipo de kosu. Es que metxak inberdizki. Halloween baino leheno... Nire justo moztu berri dudalako, baina hilabete bat itxoiten baduzu, tengo volumen. Venga. Tengo volumen. Maketo peluqueria. Maketo peluqueria. Me apetece. No, hori jadanik egin da. De hecho. Egia da, De hecho, Grapen, ikusi zu Grape saioa. Hori bai ikusi behar duzula baita. Hori, gainera hori Donostin grabo esan. Zenditzen. Eta orduan lagun batek hilea moztu zion. En plan, momentuan. Eta Grape mozto edan genuen. Ez beste zer. Ze poteak Grape jartzen du eta gu edan genuen potetik eta Grape zan. Egin zintuzten gauza raroak. Ez que zozala mundial da hori. Gari ziren, nuna zen... Ruleta bat... Alkolimetro batekin be... Bai, ez grapetimetro. Mostotimetro bat. Eta esaten dizu... Eta gero de repente... Ze mosto zoazen. Eta orduan horrekin buskatzen duzu, eta zure gorputzareko zu mostoa, airera... Gero de repente ipini zenuten irina boltsa bat, plastiko baten barruan irina, mai gainean. Bai, egia da. Ebran, zergatik. Osa, badakit irina zala, baina momentu horretan Twitcheri ez hitzaion gustatu horlako goza. Por lo que sea. Porque era como suspicious. Eta ruleta bat. Eta ruleta bat ezin direla be juegos de apuesta Twitcher. Bueno, baina izan zen ruleta eta gurartean. Que nokan como ruleta txikitxo bat. Eta hori, bereziki super guapa dagona da mostimetroa. Eta orduan esaten dizu zenbat mosto edan duzun. Eta gara dauz mosto batxo dekotela mosto portxente handiagoak. Eta orduan ematen dizu portxente gehiago. Adibidez, ezin duzu gidatu zuiak ingo duzu. 0,5 litro airez buskatuta mosto. No, el mosto... lo peligroso. Baina mosto, grape, marka grape. Vale. Ba, egite deu. Eta zuk pelukera izan da, ze kolore uste duzu que me puede pegar? La rosa. Que flipas. Buah, en verdad bai. Hostia, Rosa estratun bakarrik, Buah, ez banik argila, oza, arrosa argi bat, te veo. A lo Lil Peep. Baina hile guztia motivada de eso, ¿no? Bai, a lo Lil Peep. Unas mechas. Claro. Metxita batzuk, ze kolore. Arrosa? Ahora, es que ni orain tengo que hablar un poco mi integridad. Lan egiten tokian... Aldixiz din, Nire metxari irakasle batek etorri zan hile arrosakin. No, si ni eskola batean me daría igual ir con el maia Es que me da Es no eskola batean. Vale. Por lo que sea, no, beste eskola moto batean. Vale. Borchito, ez dakit kontatu sari, baina qué plano más como cine cigarro, En plan, eguzki, tipo argia soilik hemendik, no sé, plano da cine cigarro. Dauko hemen lavadora bat. Ba, da el plano más cigarro. Dauko hemen arropa beltza edo kolorezkua. Eta la ropa zuria. Ondo. Vale. Mola. Ez dakit nahi bat duzuen... Gauza bat, Bai. eta berde. Bota. Vale. Euskal Jaiak 2025. Punki etorri zan.
Euskal Jaia. Zarautzen. Vale. Ite deu karro bat, ingeron alabezeko karro bat, panitxeri bueltatu alabezea. Mese? Frantzian ez dezu zerre pintatzen. Hori da, Ala gara bueltau. Hori da. Landerzu de bai. Ta erori zan munuako eskailetatikan. Hori gezurra. Hori ezagir. Baina, klaro, eski honek erate guain beste. Ez da lardea dauzkatzen, porque punkik erate guain da insoportable. Ke ba? Insoportable. Egon naiz Moskor, Martinekin ez dakitzen bat alditan. Ja, nizu aski ikusi dut Moskor, zu baino askoz gehiago. Egon zan egun puta osua nahi. Pipipu. Esan daiteke. Hola. No, aizto potatzen azteko. Baina, eman Ta hau tripan. Tripan ez. Besoan, tripan, ni neon, estenatoian, hola, potatzeko prest, zero, pipipu. Ke ba? Ero ja, garazi busean lagan, eta volta nintzen honekin, eta beste batekin, eta hasi zan, pipipu, den plan, jazta, busa guaz, ez da. Bidian, zonausun, kanta bat, ez da egin. Malibu. En plan... Malibu de Miley Cyrus? Rosuski. Kasi. Zoe gehau, inberde hau zoe, no sé qué. Bentsat nik. Baina... Esan nion, gehauzu. Kagau inundan, no. Eta gero busaitxo dengo dela landerrei idatze gino, klaro, biak indioa zen pixka pilipi, templan, abertzetakan giputxien kontra. Karo. Ondo, hausarte izan barza horlakoak esateko, Ta gero, Chilmafian kanta Animal Crossing. Hau komentariotan jarri, gente. Esateue, quiero levantarme chingao. Chinga. Ez du txinau esaten. Bai, ez dut txinau. Txingau esateu. Eta gehiago ez da esan beruna. Bote, txingau edo txinau. Txingau. Bentsat ez du. Txingao izango da de txingak, ez da? Ez da muy comentario mío, Ez da comentario de tite. Barkatu. Eta Gasteizeko gaztetxean kilitoi komentan nion. Eta ez deu, bai, txinau. Haine, teoria saldu nion lo de su esnatze basea, con un mañanero. Ja posik zaude. Ez nion komentatu burua jatzen. Ez nion burua jatzen. Zuzan esan duzu, txinau edo txingau? Nik txingau. Pero txingau esateu. Eta berak zer esan zizun? Txinau. Baina, nire teoria lemolo, orduan, nire esan zin, ez da nire gogatzen, makrobinen txatzela manizun. Baina handik aurrera ze abestuzun? Txingau. Nei bializin aranek horeretan kantauzunean en Atlantik aldean txingau esate. Besi. Txingau. Tari, zemaz. Abenduak amairu Jimmy Jaskainakai. Hori da. Bertan egon gara. Dena gonbida utaz abeste, nire urteako espatzea. Kainakaik abestuko du, no hay tregua, Jimmy Jassen, abenduak amairu, Zena parako Punki. Bai. Punki eskonduko da. Bako bine hongo da hor. Horren ingura ez dugu itxegin. Izango da egun super loko, El efecto no hay tregua, Punkik sortu duena. Gaia da. Baina garazin kanta da. Baina, garazi zein da. Hau. Garazi. Garazin kanta da. O sea, de hecho, lortu zuen hori, Olain Ziartek no hay tregua bestea. Olaia, Kalipotxo... Kalipotxorekin igo zinen abestea no hay tregua. Bai, oso guapo. Ez que da muy bestia. De hecho, pare bat alditan egon naiz Kalipotxokin. Eia da. Baina ja ez duten ez kontzertuik ematen, tío. Bueno, atraga dute diska berria. Claro. Ba, Aramizkarrako jaia. Berriz ere, no, Aramizkarrako jaiak... Solo etxeko jaiak, esta vez sí. Mesedez, Kalipotx. Tienes que izan zan mundia. No, es que, bueno, lortu genuen, guaz ginen esan, baina esan genien, rollo guaz, solokotxeko jaietara, joan... Solokotxe da oso hau. Oso hau, berez, solokotxe da. Da, como oso txikia. Doxeal. Eta justo, hemen bekaldean dau plaza bat, eta hor espatzen dira eta esan genien, jo, ba, solokotxeko jai bat txordari esan ez gero, no creo que os digan que no. Claro. Eta printzipioz, etorreko ziren, baina justo gaixorik egon ziren egun horretan. Me suena. Eta kantxeratu behar izan zuten kontzertua. Eta kago, etxetzen zen en plan bajonada. Baina, pruebas. Bueno, ahi haber katxe duten, nordaki aurten diska berriarekin. Leheno esan dezu ezuek, Olaia Intziartek, ignora guintzi zuela. Bai. Nei da, bai. Hori esan zin, 100% erantzut deizu. Zenek tuitea burun... Hori Twitterren. A ver, baina ez dago zabera... Ah, no.
Da, nirea da lotxagarrillo. Bai, hori da. Bai. Ez dago zabera, porque... Tuitean uno de, kanta dakana jofekin de berak badaki. Esateu, berak bakino bera, nire amak ez. Tardun, zer da nire amak ez dakina, tardun, plan ben kanta es un secreto. Claro. Ta hone izan zen, buah, tuitazo del cielo. Tuitazo. Lai bakarraka. Ai. Ia bineo, eta zemaz etzin erantzun, eta lotxa mateit. Hore, ez da beste bakarrik kontan. Etorri gero egin ziarte maketero batira, esango diogu. Bai. Ez da gertatuko, baina bueno. Igual bai. Poco a poco, vamos escalando. Hori da. No, es que gainera, dago hori inactiva, no? Es que ez da kontzerturik emote. Bueno, atera du... Mira, baina ez da gazteiza. Atera du abesti bat oso guapoa. Ez dut entzun. Ba, oso guapoa. Orain? Dola gutxi. Es que de hecho atera zuen azkenengo diska, Bai. que me parece top discos, superona. Top diska. Nigo nintzen oso obsese disko horrekin. Bai. Baina ez du girarik emon? Bai, de hecho, bai, eman du. Bai. Bukatu du, eta beste berri bat hasi du, dola gutxi, eta... Bas nahi zentratu. Eta dau biran. Bai, zuren palo. Oain joa Bilboa, Donosti, eta Iruña. Bai, eta... Es que de hecho, bere azkenengo diskarekin, lehengo lepotik burura. Bale, lehengo lepotik burura. Bere gira horretan egon eiz jokas agian lau bost kontzertutan. Es que oso oso nahi. Oso nahi izan eta egin zuen mega gira bat, nik ikusi dut pilo bat lekutan. Baina diska berri honekin ez dut oraindik ikusi. Ba, oso diska ona da, oso zuzeneko ona dauka, eta ikusi behar da. Nik uste ez du nahila gazteizta jun berriz. Ze bestela Twitterrenangoa kantatu nahi tregua, kantatu nahi tregua. Igual ja ez da etortzen Jimira, pues, arregatik bai. Aina kainakak bai, así que denak. Etxiko... Eta bizemaz, txapako. Soilik falta da kainakaik no tregua. Buah, es kainakaik, es que es no hay tregua, te juro que me vuelvo loco. Es que ez dakit No nahi le da. pega, no le pega. Buah, junginean bere kontzertu batera ez genuen como jokatu. No, es que hori... Hori Bilbo, ¿no? No, sí, la hori da, komentatu zuna lo de, no, ¿sabes? Papi, edo... Ba, rollo berdina izan zan gauretan, baina eske hor matxatu genuen pillo bat eginez, no hay tregua, hay que gritar no hay tregua. Eta, pero un mes bete eta, Bai. tipo, eso es la del machete, o sea, la plaza del machete, o algo zerbait. Bai. Un mes beteta guztiak kainakaik, un mes beteta guztia inguran No hay eta guda tregua. entzan zen, todo reventaos. Buah, eta zar batekin ere. Ai, bai, egia da. Que enrollado, tú. Eta oiuk atxan, no hay tregua! Kileki, por diosero! Ai, hostia, no tenía nada de... Amagos... No, Amagos mila. Hori da, Amagos mila. Kileki, por diosero! ¡Por diosero, drogadicto! Eta baina harti ere... Zeo, begira. Bai, joder. Neidak beldurra mateit. Qué mortal. Ben jarte. Beldurra mateit. Normal. Etortzeko da bentra. Ben jart maketo. Ya, Wow, Lo veo complicado. Maqueto gitaneo. Si kainakaien letrak ez da umientzat. Como de kolpeka. Ja. Umientzat. Baina oso da no guztia. Eitebek blanqueau indio kainakaien. Pero tal cual, hori esan da. como golpecando lo pillo. Va, de hecho... Es como la de aquí son las chingas. Vale. No. Da, katen bideoa zu dantzatzen gaztetxean. Bai. Patrikin, kolpeka sonatu de Bai. fondo. Bai. Bai, eta zer golpeka. Bai. Ez erra igual. Kainakaien txida rebete euskeraz. Vale. Vale. Joder, bueno, ba, regeto ya. Hori ume txikien zut ez da. Es que ume txikiek ez dut erertzen kolpeka... Edo bai. Bueno, ez dakit. Bueno, hori Agian gaur egun bai, jo que sé, Gatxak asko kontau. nik ez dut ulertzen, Ez dut aspertu behala YouTubeen hau ikusten. Bai, fijo. Bai. Doa espaditik. Sentitzet, maketo bastante txarra. Asiratik. No. No. Niko den pasa, Ondo Gonzaria, Aroso Gonzarete. Bai. Zeran maketo diskorretik, maketo presentzial batera. Arrera da, porque oain hemen zaudete, eta... Claro. Wow. Gaina, argistasun... No, super gutxi gaina, pizkaraka, gutxitzen ari da. Hain ez da flipatu, digo, ez da ikusiko zer. Legoen pentsatzen rollo, orain izke ziurazki ez dela zer ikusten. Baina izango da, Osa, baina oso pertsona. piztu dezakegula argia, Baina ez dut lehen, argi askoz gehiago zola, eta izkarraka joan da, baina ez gara konturatu, eta izan da como intimo haua. Hala como un... Bai, da horrela da. Maketo confession. Maketo confessions. Confession to dance.
Vale, bueno, hemen itxe dezakegu maketoa. Supera. Eskerrik asko benetan ona etortxatik. Zuei. Eskerrik asko. Gazteiztik, Zarautztik, ona etortxa. Bida etxo bada. Hemenga Euskadi osoa. Ez. Euskadi. Falta dena bat. Euskadi. Euskadi. Falta Treviño. Euskal autonomiarekin dago. No, ni naiz Treviño. Claro. Ni naiz Treviño. Bea, Arabako printze eta erregea representatzen du Arabako leku guzti. Eta ia La Rioja baita. Bai. La Rioja Arabarra, bai. Hori seguro, hombre. Eta bestea, eske, badago, Errioz Arabarra, baina bestea zer da? Errioza? Baina, zer Da Araba Erriozarra. Vale. No, es que, movida horiek nik ez ditut ulertzen, da como... O sea, adibidez, Nafarroan behartatzen da. Nafarroan dago como una parte Claro, proporcional, Nafarroa Riojana. O sea, era como movidas antiguas leyes, ¿no? Supongo. O sea, ya gaur egun. Los fuerzos. Bueno, vale, eskerrik asko etortzatik, eskerrik asko kamisetak erostatik. Orain ofizial kitxen bukatu baina lehen. Hago entrega. Erakutsi ditugu ya? Ez dakit, bai, maketo Mangamoren. Salgai! Maketo total. Ez dakigu zenbat euro, baina salgai! Mila esker. Erosi! Horren iramerikiko dugu zen batera. Horaintxe bertan. Da... Mapitotote. Drop limitado! Drop limitado, momentuz. Así, bueno, berriz ere eskerrik asko. Eta gure urrengo saioan, hile apainketa, bale? Bai. Txalo bere! Dorseada, Martín, dorseada. Hala. Ya, me estoy